Gogo eta egiteko tartea hartzen dugu, agurtzane datorrenin beti oso inspiragarria izaten da. Agurtzane, bai, gauza ezberdinek eta kaso ezberdinei buruz berba egiten dugu eta danok identifikatzen gara momentura batean edo beste. Dori baguz ikasten be bai, agurtzane, geu humoronekuek izan arren, tristiek izan arren, ez dakiz herri izan arren, gora berak izango ditugula, bai, ala, bai. Bai. Nik uste dut hori da, bizitzan prozesuak bizitzen dugu zela, eta igual gatzena izaten da, egon ezina dekogunean edo sortuten jakunien gure baitan, gehienetan edo askotan pasaten jakune da, edo horretan sartuten gara eta murgiltzen gara eta zulotu eitzen gara bidien, edo gure dugu kendu, harineketan eta benga, edo zapaldu edo atzean ipini, Eta uste gatzenetarikoa, bai eraginkorrenetarikoa dana, da oratutie sentimen hori eta esatien horrean burueri. Ondo dau, hau da sentidu behar dutena momentu honetan, ez da ona ez txarra, bezik eta sentitzen dutena, eta hor arnastu eta hor egon, gero joango gara aurrera hau. Bai, momentu horretan hau da, espabe askotan eitzen dut aurrerantza joan, hori zapaldu, edo atzean geratu. Eta ulertuten dut aurrera begira importantia dela norabidea bilatzeko, eta atzean jakiteko nondik. Bai, geratzea leku bi horietan da galtzean non gagozen eta zer gagozen biziten. Eta batzutan, enbar dugune da kasu egin horri momentu horretan, mine dekogunien, edo egon ezina badabe, ezin dugunien igual arnastu behar dugun moduen, guk hori emon geure bururi. Eta nik betza dut hori da salenetarikoa. Egiten dugu ariketa, zatozen bakotxean, egiten dugulako ariketa, eta tarteka konturatzen gara ze garrantzitsua dan ariketa hauek egitea. Orduen, gabonetan, olen zerero izeskatuko diogu, musikat, agurtan, beste maiatu, zeu. Gabonetan zer nahi dut, zeu. Bikotari esan aldatzo, hori be, bai? Bai. Nahi zaitxut. Maria Carey jartzeko da hau, Haine. Bai, hau egingo dugu gabonetako musikarekin, egingo dugu gure tartik. Venga, guazen. Zeskatuko etzagu, venga. Hartuko nik edo zuk? Hartu zuk, horzeko zu salbantza. Venga, mendakotez. Venga. Bikotean egotean bakardadea sentitzea une batzuetan. Hori da gure dugune? Ai, marabillosoa, ez da? Hau da, batzutan, igual, nahaztute dauz gauzak edo nik igual holan antzematen dutez bebai, ez da? Batzutan, bikotekideagaz gauzenien edo bikote sisteman, pentsetan dugu igual denpora guztien, sentidu behar dugula alkartuta edo gagozela nonogaz, ez da? Eta batzutan, sentiduten dugu kontrakoa bakardadea, eta ingurautu egon edo gure bikotekidegaz ondo egon, eta beste batzutan beharrezina da sentitzea bakardadea, eta bakardadea baino igual da nire lekua, nire espazioa, eta egotea bakarrik espazio horretan. Eta espazio ez da, zetan izan behar etxeko espazio bat, ez da? Bai nire baitan. Sentiduteko indar hori dekotela, edo sentiduteko negar hori dekotela eta nirea baino ez dela. Baina iruditzen zait pentsamentu hori konpartitzen dugula, jende askok, lehen etzegulako hain ondo ikusita bez, dana bandera eta zuk zure espazioa eskatuten motez dagoelako zeo zer, baina orain oso pasuntxue da? Bueno, beharrezkoa dire bia konpartitzea, eta baita be bakotxa beren espazioa, eta ez bakarri beren espazio fisikoa edo denporan, hor gauzatu egiten da batzutan sentipen hori. Bai sentitzea, lagunduta dauela norbaitegaz, ez dala edonogaz, bai sentitzen dugula bakarrik egitea den onurak. Eta prozesu asko, bizitzan prozesu asko, naiz eta familia izen, edo lagunek, edo bikotekidea, edo seme alabak, anai arrebak, bakarrik enbar doguz. Eta hori sentitzea hori, importantea da, ganera dalako modu bait egiteko eta askotan modu bakarra egiteko. Eta ona da, holan izatie. Naiz eta horrek ekarri... Beste baten gara nuen? Ez dakit ondo erantzun dut zeten pertsona honi, gero bakotxadeko... Zurekin bateragarria da norbait topatuko ez duzunaren ezin egona daukat. Zurekin bateragarria den norbait topatuko ez duzunaren ezin egona daukat. Claro. Hau oso polite esaten dugu, askotan esaten dugu, hemen, ez ebero nazen.
Zebri behire honai, Maria kare jatzien titibistan da zu horregaz jersigaz esan da. Gaur hotz da. Bai. Bai egia dela askotan esaten dugule. Bueno, ez da pasetan ez ebez, bakarrik, zu zeure buruagaz egoteaz, ez duzu zetan bier non alboan. Egia da, hori gehienetan esaten dugu dekogunak bikotekidea. Orduan, klaro, horrez esaten dugu, ez da importantie, eta arek esango dozko. Klaro, zu badeko zunez, importantie, nik ulertuen dut esanen behar dugula edo batez be, igual lagundu behar dugula dotzegula gure buruari eta danari esaten. Igual importanteena da ez soilik ekuitzea edo ez ekuitzea baizik eta zer pasaten jaten egon ezin horregaz, benetan. Zer da askatu behar dutena hor, soledade honetan sentiuteko nik nire buruegaz laguna bana zela. Eta hor dago igual gako bat. Eta gero bai egia dela. Batzuk, eta ez dana, gure dugu konpartidu gure bidea beste pertsona bategaz, proiektuak konpartidu eta intimidadean, ez bakarri lagun modure, edo family modure, eta hori da importantea guretzako, ez bakarrik ideal moduen, baizik eta gure dodalakon, behar dodalako. Batek sentitzen badu? Zentzazti hori, sentitzen dut ez duela enkajatzen inok nigaz? Aholkua? Aholkua, nik uste dut, lehengo turroi asko zan txokolatezkue. Turroi asko zan txokolatea, txokolate guztetan lasai hartu, nire guztetan jate begunek eta almendra honakoak. Zure buruari mimotxuek etxezuz, ez aitzezu zure buruari egon ezin horregaz gau bat paseko dozule eta berari pregunteko dotzezule, ia zer dan ez dotzula enkajetan. Igual, ez dozu enkajetan, igual areikaz, ez zendolako enkaja hubier. Eta igual, egon ezinek esango dutzu, enkajetako hau biot, nik neuk. Eta bitartean nik neure burueri emon hori. Ez topau kanpoan bakarrik. Ui, Ia. Ez dut ulertzen, pixka bat sortu nahi dut, nire bikotearekin, dudan sexu harremanetan nola hasi, lehenagoko berbia, ez dut ulertzen? BDSM. BDSM. Ez dakit esaten hitzez hitz body, bai dire jokuek, non sumizioa eta poterea aldatu etzen diren, non mina eta plazerra nahaztu etzen diren, askotan emoten diren honek, pastandana da greien itzalen kontu horregaz, ipin izan apurtxo ben maiganean, como de postal, esaten du nik, hori. Bai egia dela, pentsetan dugu, baina askoz gehiagotan badagoz gure harremanatan, plazerra eta mina, hor, ertzak ikututen direnak, ezta? Eta bebai, poterea eta sumizioa naztuten diren gunetan, eta ez dire gune eta gune okerrak. Nik uste dut hori importantea dela, biok gozatuten dugu min edo egon ezin edo ez jakintasun punto horregaz. Inoizkotan hitz egin dugu, eta hor askotan klabi oreka horiek izaten di, ezta? Bai. Oreka horiek errespetatzie. Zu beti bazauz minien edo zu beti bazauz menperakuntzan, hor gogorra izan behar dabe bai, ezta? Bai, eta batez be, ez badozu nahi egon, nor? Hau nahi eta beharra eta zelan egiten den gatsa da, zen normalean hau da nien joko mota bat edo jolas mota bat bikotekiden artean, generalien bikotekide sistema hoetan berbapio egiten da, zelan, zerbait, zerez, zegaitik, zelan enlekidoten, zer da gustagarria, eta ganera ekoitzen dauri beti ere olako arauak ez igarotzeko lerro gorri batzuk. Eta nik uste dut hori oso importantea izango zen bikotekide guztiontzako. Hau irakatzi beharko zen igual 13 urtegaz, eta ez bakarrik BDSM gure dotelako jorratu. Ze horren barruen, kodigo horretan badago. Eta nik uste dut pertsona honi ja igual zuzen hau erantzuteko, norberak topetu behar deu, ia zeintzu diren plazerra eta mine dagozenak jokuen. Eta norberak horregaz baizu hasi.
ezta? Izan lehi txitxe marka batzu, izan lehi, igual txortan zauz eta da momentu beti igual, zelan da, urratu eitzen jatzu lapuruet, bai oso gozagarria da bai. Hor ikusi behar dugu zeintzu diren, edo batean esaten doz berba holan lizun bet edo gogorra, bai, emoten doz placer punto bat. Komunikazioa. Hori da, nik uste dut hor dagoela, bai konturatutien norbera, beragaz dagoenean edo bakarrik, zer da, ze igual esaten doz zeu zer zutean, zukaldien, eta, etzen du, bai aldi berien, ameti barruti dino, hori guztia eta zer da, hor, tope unon dauzen ertz horrek informazioa batzeko, eta gero, zuk esan duzuna, alkarregaz partekatzea ez okerra da moduen, baizik eta ikerkuntza aldetik.